Egunon, itzelesko sorpresa hartu nuen, lehengo baten Ibarreko Landako Institutura gonbidatu ninduten, da ustekabean dantza eta poesia saio bat eginda zegoetan. Nik idoirik ez dut egin. Nire testo batzuk hartuta eurek egin dute, eta ni impresionatu ninduen ikuskizun bat antolatu dute. Eta gaur gonbidatu naute aurkeztera, nik ezin dut aurkeztu, ez dakit ondo aurkezten, nire testua da gauza txiki bat ikusiko duzuen zerean, eta orduan gelditu gara, galdera batzuk egingo dizkidatela, eta ni saiatuko naiz erantzuten. Ez? Erabaki dute ikasleek beraiek galdera batzua dituztela eta zuri zuzenean galdetuko izuela, eta horregatik hemen ditugu Lur Lobeli, June Aginaga eta Maitane Olano, nahiago zutelako horrela egitea. No, galdera gerrezak egin, Bueno, 51 urte pasa dituz Euskal Herritik kanpo, eta jakin nahiko genuke zer aurkitu ezberdin bueltatu zarenean? Beste mundu bat aurkitu dut. Ni eskolan, ni eskola frankistan hasi nintzen, eta sasoi harretan nire eskola denbora guztian euskera debekatuta zegoen heziketa sisteman, eta hiriko bizimudan Durango baten behintzat baztertuta zegoen, eta mendiko hizkuntza bazan. Baserritarren hizkuntza mendialdeko hizkuntza bat, ez? Da hala ere, mendialde horretan, zegoen oraindik jende elebakarra euskeraz bizi zena. Itzuli nahi zenean, hori guztiz aldatu da, ja mendialdea ez da existitzen, ja gaur eguneko evoluzio teknologiak eta okupatu egin du mendebaldea, ja euskaldun elebakarrik ez da existitzen, eta gu idazten hasi ginenean eta nahi genuena lortu da, ez? Euskera mendiko hori hirit hartu eginda, hirira joan da, eta modernoa bihurtu da, ezta? Aldaketa itzela da, gaur egun hezkuntzan dago, politikan dago, eta hala ere, zer ez da aldatu, euskera bigarren mailako hizkuntza bada, hizkuntza baztertu bat, minorizatua, ez dakit, zelan, deno dakigun egoeran gaude, eta orduan, duela 50 urte bezala, nire inpresio da, dena daukagula egiteko bezala, ez da? Guk egin dugu exiliori buruzko antzerki bat. Zuretzako zer da exilioa? Zer da? Exilioa? Bai. Kanpoan bizi beharra, euskaldunak eukin dugu gure zirkustanziengatik, ez da gure historiagatik, desgrazia historiko batzuk, eta beti izan ditugu presoak, exiliatuak, eta hori, ez da. Eta, ni kanpoan egon nahi herrietan beti topatu dut aurreko belaunaldiko exiliatuak, ez? Herri guztietan topatzen nuen, bazegoela euskaldun bat, gerra zibiletik joandakoa. Eta eraren batean, enteatzen nintzen, lehenagoko jendea ere bazegoela. Eta, herri txikien desgrazia da, beti preso daude, exiliatuak. Eta, giza kondizio ohiko bada historian zehar eta gaurko gizartean.
Exiliatuak era askotakoa daude. Nire ustez, itzuli naizelean ikusten ditudanak inmigranteak, nire ustez, exiliatua dira, exiliatu motibo ekonomikoengatik, baina nire ustez, 19. mendean Euskal Herritik joaten zen jendea motibo ekonomikoengatik, baina zen motibo ekonomikoa zen baita ere motibo politikoa, ez da? Ze 19. mendeko monarkia espainolak zeukan sistema politikoak egiten zuen desastre ekonomiko bat izatea eta habita ezin izatea territorio bat. Eta nire ustez, gaur egun hemen bizi diren inmigrante ekonomikoa dira, baina politikoak ere bai, da ezautu behar da, lehen aipatu da asko, konsientzia politikoa behar dela egoerena, konsientzia linguistikoa, politikoa eta hori, eta inmigrantearen arduraduna eta motiboa da kolonialismo luze bat, 19. mendearen parte handi bat hartu zuena, eta 20. mendearen gehiena, ia inhabitable egin duena Afrika eta Latinoamerika eta harri asko. Eta jende horrek alde egin behar du derrigorrez, ez da. Nik ikusten dut exilioa gure auzokoen artean, inmigranteen artean. Gernikako abestian izen propioak aipatzen dituzu, zergaitik? Einaute Lorrietak planteatu zidan, nahi zuela egin Gernikako bombardaketari buruzko testu bat, eta hizkuntza hitzein dugu asko, eta hizkuntza despresibidadea zetori, eta hizkuntzaren arazo bat da, hizkuntza balioa dauka egoera normaletako, kotidianoetakora, automatizatuta daukagu hizkuntza, gauza kulto batzutako automatizatzen dugu, baina badago hizkuntza muga ditu. Eta badaude egoerak eta gauzak intransitableak direnak hizkuntzarentzat, ez? Eta 20. mendeko invento bada, aireko bombardaketa, gerra mota krudelena izan da, batean lehenengo saiakerak izan ziren Durangon eta Gernikan, eta da gerra praktika bereziki krudel bat, heriotza nor hiltzen den eta kontuan hartu gabe, eta masa hilketa bat eragiten duena, ez da. Arrezkero, Gernika ondoren desagertu gerran generalizatu egin dana, eta normalizatu egin dana, eta nire ustez hizkuntza ez dauka formarik hori azaltzeko, ez da. Eta ordan planteatu zen Gernikako nola azaldu daiteke hori. Eta handiegia da, eta hizkuntza nire ustez lenguajeak, lenguaje literarioak ez dauka zera. Eta bueltaka nengoen, nola azaldu gertaeraren parte bat edo zerbait, eta ulerterezteko zerbait, ez da. Eta halako baten topatu nuen hildakoen zerrenda bat. Da hildakoen zerrendan zegoen jende guztia izena eta bi abizenekin, eta kasu batzutan gorpu identifikatu gabea zeuden, da igual esaten zuen neskato gazte bat hanka bat falta duena. Eta, zerrenda hori hartu nuen, eta doinua bete nuen izena abizenekin besterik gabe. Eta nire ustez, da forma bat, metonimia, forma bat, gauza bat esan alduzu, eta jendeak ipintzen du gainerakoa, ez da. Da, hizkuntza adierazkorra egiteko ahalegin bada, ez da. Gaur egun, gu gazteok ez dugu poesia lehen irakurtzen zenuten bezala. Zergatik uste duzu
poesia gazteok irakurri beharko genukela. Mundu guztia, nire ustez mundu guztia ados dago, poesia, literatura eta poesia oso importanteak direla, ezta? Da aldi berean, inork ere ez daki zertarako, ezta? Da, orduan, hori dana idazten dugunok ere, ez daki ondo zertarako, ezta? Osea, bai, da importantea da, eta egin behar da, eta problema metafisiko bada. Baina, nire ustez, nire bai ikusten dut hor klabe bat, edo, nire bentsat, nire ustez, gudoko hizkuntza, ez hizkuntza euskera, edo erdera, edo inglesa. Nire ustez da altxor bat, pertsonak eukin dezaken altxorrik handiena, eta ez da bakarrik gramatika bat, edo ez da bakarrik literatura bat, da komunikatzeko gaitasuna, ez da? Komunikatzeko almena, tresna horren bidez. Hizkuntza ez da bakarrik tresna bat, bai ematen du dela mundu bat, eta komunikatzeko almena ematen duela. Eta nire ustez, literatura da hizkuntza bezala, da hizkuntzaren modalitate bada, komunikazio hori lortzeko, ez da? Eta batzutan pentsatzen da, literatura dela, poeta batek idazten duena edo egiten duena. Nire ustez, literaturaen klabea ez da poeta, da irakurlea. Edo komunikazio prozeso batean dago mezu egile bat eta entzule bat, ez? Eta entzulean nire ustez egilea bezain importantea da. Eta literaturaen kasuan nire ustez oso importantea da irakurlea. Nire ustez lehen esaten zen, zein da novela bateko eroea? Emilio Salgariren nobeletan Sandokan, ez da? Eta nire ustez gaur eguneko egoeran, literaturaren egoeran eta hori, rekonozitu behar dela edozein novelaren eroea eta protagonista eta elemento importanteena irakurlea dela, ez da? Sandokan baino heroikoagoa, ez? Eta irakurlearen figuraz, euskeraz ere, nire ustez, gure belaunaldian lortu da, idazle pile bat izatea, euskal literatura homologable izatea beste literaturan, lortu dugu maila handi bat, baina, klaro, ja berandu heldu gara, eta ja jende guztia dago telefonoan beste medio batzutan, ez da? Eta, nire ustez, oraindik ere denbora dugu irakurleetza eta irakurlearen garrantzia eta irakurtzearen ez da irakurtzea liburu bat, baizik eta gizarte baten komunikazioa indartzea, ez da? Eskerrik asko. Txiko zaitu. Urteak eta urteak iragan ziren.
Eta azkenerako itzuli zen. Itsasertzetik paisaia aldatu zamarra zegoen. Sakurrak zaunkasi zitzaizkion. Semea ez zuen ezagutu. Gerlara abiatu zenean, txikiegia utzi baitzuen zehazkan. Eta eskaini zioten saldaren zaporea, ez zen gogoratzen zuen saldaren zaporea. Eta lotarako eskaini zioten ohea, ez zen behialako ohea bezain leuna. Eta Penelopetzat aurkeztu zitzaion onderea, ez zen Penelope. Eta Ulises, baina bera ezen Ulises. Deserria, liburu itxi baten gatibuden krabelina da. Exílio é ir para a cama sem desembalar a bagagem. Deserria, zerumugatatik haratago lausotzen den herrialdea da. Exílio é passear em ruas povoadas de folhas mortas. Deserria, hormaerloju baten alboan atseen hartzea da. Exílio é uma mini escura de onde nada se extrai. Deserria, eskaileretan bizitzea da. Exílio é navegar em barcos de bruma. Deserria, norbere Espainik gabe mintzatzea da. Exílio é uma palavra que soa absurda, como se tivesse sido repetida demais. Deserria, armairu batean izkutatzea da, norbaitek irekiko duen beldurrez. Eta inork irekiko ez duen beldurrez. Nekez usten du bere sorterria, sustraiak handituenak. Nekez usten du bere lurra zuaitzak, ez bada abailu eta oholetan. Ez du niniak begia usten, ez bada erroi edo arrubioen mokoetan. Nekez usten du kresarak itzazoa, ez are harriak basamortua.
Ez du liliak udaberria uzten, ez elurrak zuritasuna. Bere sorterria, nekez uzten du, sustraiak handituenak. Ekarri zuena eskumako eskue. Ez bihurtu, behitu ingo zure bizimorue. Aber, arrasak ondo markaute dekozuz. Ensegida esangotzut. Dana lanbrotut ikustot, baina ez dakipa. Hau etzate bape guztetan, Hor, tiro hartien zauz. Itzelesko minekin ikusten zaitut. Ta besti hor, kartzelako zuluen ez zauz ba. Zetan zabiz ba, bizajo hori. Maitasunek, danak urrinek. Zorizonak, danak laburrek. Lagunek, asko eta asko hile. Josuz, zerren eteo zuba horren beste sufrikari zoreiteko? Apurra eta alperra zara, baina zentzudune. Zentzue. Jentien maite zaitu, baina larrai sufridu bikozu. Arrazo izakonen bateko zuzuk nunun. Gobernue, beren jer guztizekin dator zeure kontra. Polizizak, juezak, mankeruek, danak zeure atzetik. Kontuek atara zeinete da ebazu erru larriz hori. Horrekino, nungutarra zara baina. Araba, karo, ez araba euskaldune. Euskaldun jaiz ezkero ez da harritzeko egero suerte eskazaz bizitzie. Euskaldune, zagarratarra izetie, indizu izetie, erobaltza izetie lekue da. Eneuk egon gure zure kolkuen. Ez zaitez gelditu egundo losorruen. Deskantzu barik ibili bikozu. Eta ezai ez dela egundu harrapa uste bakuen, ze edonun,
eta edonoz. Akabako zaitue. Ondo haitu estezu. Eta horren beste gaz, kitxo nire esatekoek. Ei! Eta gogoratu, kontu zibili ofizia. Zeizen be, ondo zerue da mundua bizigarriena. Zabal, Aurelio Legarreta, Jacqueline Arrieta, María Luz Fierro, Agirre Amabi Urte, Francisco Araluzea, Pescato Errebat, Guernica. Zaldun bide, korputzatiak, hermana bazabe horma, etxea telesforo, eliero barrutia, Maria Santa, Bilba Muriona, Beizatiba, Candida Miaz, agure bate. Asto behido guztati, meskato errebat, une identifika ezina, Gernika. Filme mutua ikusten geratuko, Platonekin arpean. Eskara inongo templotako kariatideak, kaseta irakurri eta goazen. Ekipaia, lepoan eramateko modukoa da. Eta pasaporte faltsuak asmatuko ditugu, aduanak zeharkatu eta gure herriaren ertzera llegatzeko. Paradisura biderik ez da. Paradisurik ez da. Baina saioaren sasoia da. Loi ditzagun Europako horma zuriak gure atxamar marka fitxatu ez. Ekin dezagun derrota ezagunak baina arantzago hauren sinestarekin. Belarriak argizariz tapatu gabe entzunen dugu sirenen kantua. Odolberoak eta eskuzabalak izanen gara berriro ere.
Egoitzen igintia zua emanen diogu eskenografiari. Lakusak honetara murgilduko gara. Ogantze hobeen bila. Eta Ulises? Bera ez da Ulises. Neska palestinar bat da. Gazatik iesi.